Saio hau Anpo Kooperatibak babesten du. Dortsal banaketarekin eman zioten ostegun arratsaldean hasiera 100.000 asteburuari. Bertan, antolakuntza taldeko Iñaki Mozok, Beasaindik abiatzen den kirol ikuskizunaren xehetasunak eman dizkigu. Gaur jasoko duten adie 1.000 probako eta Goierriko bi ondia probateako korrikalariak. Lehenik eta behin bakoitza bere nortasuna agire eta korrikalari txartela erakutsi behar du. Ondoren, hurrengo maila salto egitean bertan erakutsi behar dute derrigorrezko material guztia. Eta gero aurrera joatean, ematen zaie GPS-a, txipa eta antolakuntza jartzen dituen gune ezberdinetarako poltsak, zabor poltsa txikia, edukiontzi bat eta informazio ezberdina antolatukuntza jartzen duena korrikalarien esku. Derrigorrezko materialari dagokionez, badaude funtsezko zenbait elementu. Gauean korrika egiteko bi argi, bakoitza bere bateriarekin edo aldatzeko pilekin, ondoren xira bat, maila batzuk belaunetik bera arte joaten direnak, eta azken batean, berazko baldin badaukagu buff bat edo zapiren bururako, eta eguraldiak esaten diguna. Batzuek tiradun kamisina korrika egitean nahiago dute, beste mangamotzean, orduan oinarrizko gauza bat daude, eta gero ja beste atal bat bakoitza bere esku guztien duena. Bestalde partaidetzari lotuta, probak jauzi txiki bat eman du batez ere atzerriko korrikalariak erakartzeko garaian. Aurtengo partaidetza inoizko nazioartekoena da. Aurten 16 baterialdetako korrikalaria ditugu hemen, gure artean. Ia 100.000 froga suediar batek korritu zuena, norberak bidai agentzia bat daukan, eta berarekin elkarrizketa batzuk izan ondoren, pak turistiko bat sortu genuen, eta aurten 20 suediar ekarri ditu berarekin batera. Eta iaz izan genuen korrikalari japoniar bat, oihartzun handia izan zuena dirudienez Japonian, eta aurten 6 japoniar etorri dira korrika egitera. Eta denera 1.200 eta 53 korrikalari. 1.000 proba nagusian 400 eta 63 korrikalari aterako dira, Goierriko bi ondia froga 500 eta 15, eta Mari Murumendi maratoian 200 eta 65. Halaber, garaipenerako hautagaien inguruan ere hitz egin digu Mozok lasterketaren atarian. 1.000 frogan gizonezkoetan nik esango nuke Javi Dominguez eta Jon Aizpurillaz bezalaxi aurten biak borroka polita erakutsiko digutela. Eta emakumezkoetan hor egongo dira Eua Maier poloniarra, 3. parte hartza duena eta aurten oso gogotsu datorrena. Ezin ditugu azu Elena Calvillo eta Jone Urkizu gipuzkoarrak. Goierriko bi ondia frogan adibidez, hor ditugu azkeneko 2 urtetan irabazi duen Dani Agirre, edota podiumean urte askotan izan ditugu Pedro eta Mikel Etxeberria. Eta emakumezkoetan aurten pixka bat irekiagoa dago emakumezkon podioa Goierriko bi ondia frogan, hor izango dugu Uxue Fraile bat, badakiguna nazioarten progo askotan ibili dena, eta lesio baten ondoren, aurten hemen izango du gurekin, iaz podioan egon zen Mai Mujika ere izango da, iazkoa maratoia irabazi zuen Ester Kasa Juanak aurten Goierriko bi ondia frogara salto egingo du, eta gizonezkoetan ere iaz txapela lortu zuenak maratoian aurten Goierriko bi ondia frogan egingo du parte Bartos Gortzikak. Igandeko Mari Murumendi maratoiari dagokionez, ez daude favorito argirik, eta antolatzaileek sorpresak izango direla adierazi digute. 1.000 Goierriko bi ondiak eta Mari Murumendi maratoia aurrera ateratzeko, luxuzko taldea dutela azpimarratu digu Mozo antolatzaileak. 1.600 bolondrez izango ditugu hemen 3 probetan eta inguruan daukan guztian laguntzen, eta horrekin batera mediku eta gurutze gorriko talde osoa 140 bat pertsone gozatzen dute. Ate joka dugun 9. ekitaldia behar den bezala ateratzeko guztia prest dute, baina ea eguraldiak ere laguntzen duen. Saio hau Anpo Kooperatibak babesten du.